abiatu eta aurrera begira jartzea da gure gaurko asmoa. Egiari Zor Fundazioak Euskal Gatazkaren testuinguruan estatuaren orotariko biolentziak sufritu dituzten biktimen eskubideen alde egiten du lan. Ulertzen duelako, biktima horiek biktima gisa aitortzerakoan gabezia handiak egon direla urteotan guztiotan. Horregatik txostenak berak frogatzen duen egia horretatik abiatuta, gaur galdetu nahi duguna da gizarte gisa zer egin dezakegun tortura sufritu dutenei aitortza eta erreparazioa emateko. Eta horretarako egokiena irutu zaigu noski, beraiei hitza ematea eta oso eskertuta gaude onartu dutelako gonbidapena. Aurkeztuko dizkizuet Maiaren inguruan dauzkazutenak, nire gertuenetikan hasita, Elena Beloki, 80ko hamarkadan Guardia Zibilak torturatua, Amaia Andrieu, 80ko hamarkadan Polizia Nazionalak torturatua, Urtza Alkorta, 2000ko urteetan ertzaintzak torturatua, eta Idoia Zabaltza, Guardia Zibilak 1985ean egindako torturen ondorioz hildako Mikel Zabaltzaren arreba. Mila esker, Lauroi, onartzagatik gonbidapena. Eta, ematen du, aktualitateak berak ekarri digula gaia mai gainera, ez? Atzo bertan jakin genuen Fernando Grande Marlaska izango dela Espainiako barne ministro berria. Hain zuzen ere, tortura salaketen aurrean ez ikusiaren egiteagatik ezaguna dena. Ez dakite zuei ze pentsara dizuen, tortura hain egiturazkoa izan den praktika horren gaur egunerainoko ari baten luzapena bezala ikusten ote dezuten edo? Sigaite zen bakoitza hitza emanez? Hasiko naiz. Bai, komentatu duzun bezala, ematen du, atzekoa ez dela inoizatzen gelditzen, atzekoa bueltatzen da, eta ziur aski horren izendapena jende askori harri bat bezala erori zaiola berrirore burura, bizi izan dugun amets gaizto horren ez dakit beste alde batera begiratu duten horiek gaurkotasuna behin eta berriro hartzen ari direlako, eta, hasi horretik komentatu dugu, ezta? Ikusiko dugu zer egiten duen, baina badakigu nor den, eta badakigu edo suposatzen aldugu ze motatako politika jarriko duen praktikan. Eta, guretzako uste dut berri oso ona ez dela. Bai, ados Idoiak esan duenarekin, eta gero ere, hau berria izan delako, baina makina bat Grande Marlaska daude, tokietan. Beraien ardura politikoa bete ez, eta oraindik ere hor jarraitzen dutenak beste aldera begira ez, eta hau da beste bat gehiago ikusten duguna, jarraitzen dugula berdin kontu honekin, torturaren aferarekin, ardurak ezartzearekin. Bai, eta nik zerbait desberdin ezatearren, honek beldurra ematen dit batez ere, egongo lege markoak ez ditulako eskaintzen nahiko bermeak tortura berriro gertatu ez dadin. Eta horrelako epaile baten jarrerarekin, barne ministerioan egon da, eta espetxe politika bebai bere eskuetan eukita, horrek berresten nola baiti deia horretan. Alegia, arazoak egongo direla lege marko honetan, benetan saiestu alizateko tortura praktika komisaldegietan edo esartzeko mekanismo berriak, ditugunak ez duten balio, tortura ikuskatzeko eta torturaren kasua kontrolatzeko. Zalantzak ditut ere. Bueno, nik zerbait hemen esandako guztia azpimarratzeko, esango nuke Grande Marlaska Euskal Herriarekiko errepresio egile bat izan dela, eta torturaren aurrean negazionista bat izan dela. Agian, balioko du bere
figura kokatzeko torturaren gaia. Esan nahi dut, tortura ez da bakarrik torturatua den pertsona, eta ez da soilik tortura egiten duena. Tortura da planifikaturiko estrategi bat, eta estrategi horrek badu kolektibo bat jomugan, naiz eta pertsona batzuengan oinarritzen den. Orduan, orain arte ikusi dugu tortura nola erabili duten, estatuaren elementu guztiek tresna hori nola erabili duten, eta ikusiko dugu aurrean, bide horretatik segitzen duten, edo ez. Garbi daukaguna da, eta gaur-gaurkoz ezagutzen duguna da, orain arte egin dena. Aurrerantzean egingo dena, ikusiko du. Bueno, lehen aipatu dugu, asko kostatu dela, ez? Torturaren biktimak alakotza eta aitortzea, eta pixkate gaia sozializatzea. Nik uste, gero izango dugu, baina pixkat bi prozesu edo bereizten dira orokorrean, ez? Alde batetik norberak kontzientzia hartzea torturak sufritu dituela, eta behar bada eskubide batzu dagozkiola biktima bezala, ez? Eta gero beste batetik horren eskutikan doan prozesu sozial hori aitorpenarena. Zuen kasuan, kontzientzia hartze prozesu hori nolakoa izan da, eta torturaren biktimez ari garenean, zuek sentitzen zarete identifikatuta biktima hitz horrekin? Bueno, hasiko naiz bestelani. Niri kostatu zitzaidan, ni ertzaintzak atxilotu ninduen, eta, badago gure iruditegian ez, tortura gogorra eta biguna, edo nire buruan ere tortura entzuterakoan, etortzen zaizki zoritxarrez asko eta asko ezagutu ditugun kideak ez, ubeldurez beteta, hiltzeraino, eta orduan, komisaldegitik pasatu, 5 egun horiek, hasieran egon ziren kolpeak, postura, kontraktura muskular, baina gehiago izan zen psikologikoa. Eta niri kostatu zitzaidan, nik esaten nuen, enaute tratatu ondo, abokatuari nion esan torturatu naute, esan nion nola joan ziren 5 egunak, ez? Eta, klaro, ematen zuen, ertzaintzarena, ez, Guardia Zibilak torturatzen du, baina ertzaintzarena da hori. Eta egin behar izan nuen ariketa izan zen, behin da berriz irakurri torturaren definizioa, ez? Eta orduan, hasi nintzen ariketa hori egiten, eta hori egin nuen kartzelatik urten ostean. Osea, kartzelan bertan, zauriak osatzen, eta, badakigu zer den, ez? Indarrak ateratzen. Eta irakurri behar izan nuen, eta esan behar izan nio nire buruari, bai urtza torturatu egin zaituzte. Eta horrazten da beste prozesu bat, ez? Eta gure artean ere hitz egin dugu, Amaia gaur lehengo aldia da adibidez publikoki torturaren inguruan hitz egiten duena. Ni pasadan urtean, txostenaren berriarekin atera nintzen, baina ez da gai atsegina egiten, ez? Edo momentuan kostatzen da, orduan bizitako guztia mugitzen dizulako behin da berriro, ez? Ja deia jasotzen duzunetik esateko mai inguru bat egingo dugu eta ordutik zaudeia kontu horrekin, ez? Baina era berean bai laguntzen du ere ariketa egiten. Eta zoaz konturatzen, ni agian mai honetan gauden guztiok ez gara sentituko, baina nik gaur egun bai izaten dut, biktima sentitzen naiz, ez? Gatazka politiko bat dago, eta etxaiak tortura erabili du gure kontra, ez? Mugimenduaren kontra. Baina hala ere, torturatu naute eta biktima naizela esaten dut. Baina ulertzen dut guztiok ez gaudela puntu berean ere, edo beste eztabaida bat zabaldu dezakegula biktima bezala zer ulertzen dugun, edo orain arte bakoitzari zer ekartzen dion horrek, ez? Biktima hitzak eta abar. Beste ontzat nola izan zen kontzientzia hartze prozesu hori edo? Nire kasuan, nik uste dut maiz gordena izela arrazoi edo argudio politikoetan torturak suposatzen duenari aurre ez egiteko. Eta uste dut
hitz egin dezake dela, eta ez dakit besteok horrela ikusten duzuen edo ez, baina tortura denborak dituela, eta torturak ere espazioak dituela. Eta denbora horietariko batzuk dira, arrazionalki pentsatzen duzunean eta esaten duzunean, zergatik torturaren aurrean horrelako, ez dakit ostasuna edo olako, ez dakit ze hitza erabili, olako erantzun gutxi dagoen. Hori da lehenengo galdetzen nuena, zergatik hainbeste kostatzen zaigun, zer dela eta hasi nintzen horrekin eta iruditzen zait, tortura dela zerbait oso planifikatua, zerbait oso zientifikoa, baina lehenengo egiten dena tortura aplikatzeko da, eta hori da lehenbiziko denbora, zigortu nahi den komunitate hori deshumanizatzea. Behin deshumanizatua dagoenean, dana zilegi da pertsona horren kontra. Eta beraz, tortura daiteke impunitate guztiarekin. Ez du kosterik tortura horrela eginez. Hori da elemento bat. Beste elemento bat da, torturatua zauden momentuan eta komisaldegian, bai, kontzientzia duzu, torturatuta nago. Baina tortura elementu hori ez da bakarrik niri egiten didatena. Helburu nagusia da komunitate politiko, nire komunitate politikoa suntsitzea eta beraz nitasun txikiak hausten baldin bada kolektibo edo komunitate hori errezago izango da. Eta hirugarren denboraia da ateratzen zarenean eta hasten zarenean hitz egiten. Eta orduan nik uste dut hemen denok sentitu duguna da barruan komisaldegian zaudenean eta torturatzen zaituztenean, zu bizitzen duzun mundu absurdo hori oso zaila da jakinaraztea. Eta orduan egiten duguna da tortura teknika bilakatu. Eta hitz egiten dugu baineraz, kolpeaz, elektrodoz eta poltsaz. Baina Eva Forestek dauka liburu oso polita, eta ekarri dut erakusteko, eta da una extraña aventura, eta oso ondo kontatzen du, zeren bainera guztiak ez dira berdinak. Eta sentitzen duguna, baineran mundu guztia ez dugu berdin sentitzen. Eta kolpetan denok ez dugu berdin sentitzen. Orduan, nik uste dut zailtasun hori dago, sinesmen ingurukoa, komunikatzearena. Eta uste dut hor hartzen dela, lehen aipatzen nuen espazio importante bat, eta da espazio soziala. Eta uste dut, tortura ez dela zerbait individuala, zerbait kolektiboa dela. Dagokio komunitate hori, eta dagokio gizarte osoari. Eta ni ez naiz biktima sentitzen. Iruditzen zaidalako, bai torturatua izan naiz, baino biktima baldin naiz, ni bakarri naiz, jomuga. Eta biktimario ez da soilik tortura ematen didana. Orduan, nik uste dut sistema zitzegin behar dela, eta horregatik ni ez naiz, ez aik gustatzen, biktimaren definizioa eta biktimarioaren definizioa. Uste dut, zorkuntza eta sormena handia dugula herri honetan, eta hasi behar dugu baita ere hizkuntza berri bat sortzen, gauzak definitzeko daukaten pisu guztiarekin. Tortura ez delako teknika isolatu bat. Ados. Eta nik esango nuke pasa naizela biktima izatetik, militante sentitzea. Eta horre egon naiz beti dikotomia horretan. Hasieran sentitzen nintzen biktima gehiago, ni ez nengoelako sartuta gatazka politiko armatuan militante bezala. Baizik eta, kontsideratu daiteke, niri gertatu zitzaidana, niri tokatu zitzaizkidan 10 egun. 81 baten. Eta alboko kalte bezala, ikusten duen nire burua. Bale, ni nintzen etakide baten eskalauna, baina, harrapatu zaituzte, eta txolabi hortan, garai hartakoa da bai dana eta da. Ez da berria, ematen du oain erabiltzen dugula, baina 80. hamarkada testu inguruan ere, dana eta zen.
Eta orduan niri tokatu zitzaidan, beste hainbat jenderi gertatu zitzaion bezala, batez ere emakumeen artean, juten zielako suntsitzea, militante horien esparru soziala, afektibo, emozional, eta hori guztia. Azpiegituran, geunden. Orduan, eta gero ja emakumea izateagatik, are eta gaiztuagoa zea. Nola emakumea izan da, ari zara horrelako pertsonekin harremanetan. Hori zen zalantzan jartzen zana. Eta nigo batzen dut, epailari esan niola, komisaldegitik atea, eta gogatzu garai hartan nik uste dut ere orain erabiliko direla, zerbait esaten badezu berriro zoaz barrura. Baina nengoen naino, esan nula, eramaten banaute barrura, ez dakize gertatuko den, baina nik epailari zeo zer esango diot. Eta gogoratzen dut esan nuela, jo naute, torturaren hitza ez da pasatu burutik, jo naute ital. Bale, oraino. Baina gero, kokatzian zera, Helenak esan duzun bezala, horrek lagundu dinderi ere sendatzen pixka bat. Alegia. Aitortzen nire buruari, biktima, bainoan, kokatu torturaren fenomenoa, estatuaren errepresio sistemaren barruan erabiltzen den elementu bezala, eta bereziki Euskal Herrian, ezkerreko independentisten aurka. Masiboki, igual beste testuinguru batzuetan erabili da, eta baita ere estatu mailan erabili da, baina bereziki Euskal Herrian, tortura jasan duen kolektiboa, nik esango nuke ezker independentista izan dela, nagusiki. Baina horrek laguntzen ditere, ez zaitere gustatzen eri biktimaren papera. Eta laguntzen dit gehiago sendatzen ikustea beste perspektiba horretatik. Orduan askotan mugitzen ez dikotomia horretan. Biktima bai, biktima ez. Ez dakit. Oain gutxiago igual sentitzen naiz biktima. Ja pasa direlako ez dakizen bat urte, nik ere txokoratu dut torturaren asuntua, gajoi batean utzi dut itxita, garatu dut nire bizitza profesionala eta nire bizitza militante moztu zuten leku berean. Ni mugimendu feministako militantea izan naiz eta naiz. Eta arduan irten nintzenean, zer egin nun, berriro naturalki mugimendu feministan jarraitzea. Nire praktika politikoari ere gehitu nion beste dimentsio bat. Nazio, gatazkaren konfliktuarekin erlazionatutako dimentsio hori. Kuriosoa, baina nire kasuan kartzelatik pasatzea edo torturatua izateak nik uste dut, nigan sortu zuela beste kontzientzia hori. Alegia, bale, emakume, langile eta herri, honetako herri zapaldu bateko kidea. Da, piztu zen beste kontzientzia eremu bat. Da, hor nabil, oraindik honea etortzeko, enekien eskerrak emon, Egiari Zor Fundazioari, edo esan, zelako atakan jarri nauzu. Baina, lehen komentatu duguna ez da, beldurra lepoan hartu eta segi aurrera. Zen bestela, torturako hori bilatzen du, ez da, beldurtzea eta geldiaraztea eta zuge izan ditzakezun gizartearekiko kritikotasun hori edo ekimen politiko kritikorako nahi horiek, lasaitzea edo gordetzea bigarren errepresioaren beldurrez. Zen ja pasa zara hortik, badakizu zer datorren. Orduan, horregatik daka funtzio sozial hori, ez da, kontrol sozialerako mekanismoa da, estatuaren mekanismoa. Haiek dakate violentzia politikoa erabiltzeko monopolioa, da orduan, tortura da, adierazpen larriena, baina hor da du hilketak. Nik uste du dena den, inoritzaiola biktima, bere burua biktimatzat hartzea nahi, hori
inori hori itxusia da, esan nahi itxusia dauka, eta logikoa da zure burua biktima bezala esartzea edo hartu nahi ez izatea. Baina bai egia da, eta ez dakit zerbait aldaratzearekin edo zein gudatan bezala badaude, hildakoak eta zauritutakoak. Eta tortura erabili da, errepresio tresna bezala, modu sistematikoan antolatutakoa, eta nik uste dut horren froga dela, orain, geroago igual hitzek modu horren inguruan, ez da? Eman diren zenbaki horiek guztiek, erakusten dutelako zein izan den torturaren volumena, baina nik uste dut ere, biktimatzat esartzea badela berriz ere gertatutako horri uko egitea. Eta gainera uste dut, hori esan dudan bezala badaudela, zuzenean tortura pairatu dituzten horiek, hildakoak deituko ditugu, eta bere inguruan edo lagunak izan direlako, edo familiakoak, edo inguruan ikusi dutelako, praktika hori jasan dituzten horiek. Nik uste dut horiek ere biktima kolateralak direla, eta finean, azken muturrean, gizartea dago biktima bezala, baina gainera torturaren estrategia eta torturaren helburua hori da, ez bakarrik. Zuzenean torturatutako hoiekin gizarte osoan, zuk aipatu duzu bezala, gizarte osoan eragitea. Baina horretarako aukeratzen dira personak. Biktima bezala erabiltzeko. Orduan, biktimak daudela ukatzean ikuste dut realitate bat, bestela dena ideia lausoa da, ezta? Zer da, inorez bada biktima zertarako orduan egin izan da praktika hori. Praktika horrek helburu zehatz bat izan du. Helburu antolatutakoa, programatutakoa, ongi teknika gero eta garatuagoak eduki dituenak, ez? Eta hori da, eta gainera ez dakit zein komentatu duen, bakarri jo naute, eta normala da nik uste dut hori ez aitortzea azkenean zure intimitateko zure baitan sakon-sakonean, eragiten du eta mintzen du hori. Eta inoiz ez dugu hain vulnerable agertu nahi, ez? Horri uko egiten diogu. Orduan nik uste dut sanoa dela aitortzea biktimak izan direla eta aukeratutako biktimak helburu bat lortzeko gainera. Feminismoak eskaini digu tresna bat, batez ere Euskal Herriko gatazkaren testu inguruan, deitu diona, sendatze edo osatze kolektiboa, ez? Gertatu dian eskubide urraketa horiei modu kolektiboan aurre egiteko. Behar bada, galdetuko nizuekena da, sendatze bide horretan edo osatze bide horretan, ez? Kolektiboa zein pertsonala izan daiteken bide horretan, zuen ustez zein bidetatik egin liteke sendatze prozesu horietako bakoitza, eta zuentzako ze tresna izan dira garrantzitsuak prozesu horretan gerora? Nik uste dut osatze feminista, osatze feminista den kontzeptua zen nahi du, baina gure osatzea 3 maila dituela, ez? Bata da pertsonala, eta pertsonala da gertuko inguruarekin, beste bat intimoa, norbera bere gorputzarekin eta apurtuta dagoen ni horren, ez dakit, osatze kolatzearekin, eta gero 3. izan beharko luke soziala, edo
kolektibo esan dezakegu, publiko, ez? Ez da, osatzea ezin da bakarrik izan norberaren esparru pribatuan. Publikotasuna jokatzen du hor paper importante bat. Eta hiru maila horiek daukate bakoitzak, gutariko bakoitza dauka segurazki pertsona batzuk eta dimentsio batzuk, baina uste dut, salbu idoia, gainerantzekoek bai izan dugu elemento amankomun bat. Eta elemento amankomun hori izan da, komisaldegitik gartzelara pasatzen den transito horretan, aurkitzen dugun kolektibo, gure preso kolektiboen taldea. Kasuriko berenean, zeren gutariko batzuk, edo askok, komisaldegitik atera dira eta ez dira bakarrik egon dira, edo bakartuak, eta orduan ez dute aukera hori izan, eta nire ustez aukera hori oso importantea da. Zen uste dut, inoiz ez bezala gartzelan kideekin hitz egiten dugula gertatutakoaz. Eta hor lortzen den konibentzia eta konplizitatea ez da berriro errepikatzen. Ez dira berriro errepikatzen egiten diren gauzak. Pasa gaitezke malkotik irrifarrera ulertzen dugulako zertaz ari garen. Ze izua pasatu dugun, ze gaizki pasatu dugun, ze beldur ginen atea irekitzen zenean, zer suposatzen zuen bilusik jartzea, zer suposatzen zuen mehatxuak egiteak, eta orduan hor dago zoru bat, nik esango nuke, esparru libre bat, esparru libre bakarra agian osatzearen prozesu horretan. Eta gero beste gauza bada lagunekin, baina ez dugu gauza berberak errepikatuko, esan nahi dut, lagunekin edo esparru sozialago batean edo publikoago batean ez dugu inoiz hitz berberak erabiliko, ez eta kontakizun berberak erabiliko. Uste dut hori dela elementu importante bat, baino hala eta guztiz, gauza guztien ardatza izango da hitza eta izango da kontatzea. Nun dago muga? Muga dago sinestean edo sinesgarritasunean. Hain absurdoa dan bizitzen dugun mundua komisaldegian gaudenean, mundu hori nola kontatuko dugu kanpoan? Nork ulertuko digu? Gu bizi izan dugun intensidade guztiarekin. Gu beste gunean, hau prestatzen ari ginela, komentatzen ari ginen, adibide bat, eta adibide hori oso grafikoa delako. Gu emakumea gara, eta atxilotzen gintuztenean emakume guztiok, hilekoa daugu. Eta ez ba egutokatzen berdin da. Gehienak izango dugu hilekoa. Eta imaginatzen duzu kuadroa, ez duzu tanpoiak, ez dituzu konpresak, segun nortokatzen zaizun, emango dizute konpresa bat, baina zer suposatzen du torturatzen den tipo bati, emakumeak ere badaude baino bat tipo bati, konpresa bat eskatzea, edo tanpoi bat eskatzea. Komunak normalki irekiak dira, batzutan ez duzu konpresarik eta ez ere, eta hor zaude, odol jarioarekin gora eta bera, alde batitik eta bestera. Baina hori kontatzeak, hortik pasatu ez dena, oso zaila da ulertzea. Zeren, sentitzen dugun humilazioa, sentitzen dugun duintasun eza, sentitzen dugun bakardadea, hori da, osatzea da kontatzea. Eta nire ustez importantea da. Ez naiz luzatuko, besteek itzin dezaten, baina uste du prozesu horretan ezberdintasuna dagola emakume eta gizunen artean. Uste dut kanpotik inposatzen diguten, azken finean komisaldegia delako jendarte patriarkalaren eskenatoki bat, eta inposatzen diguten kanpoko sistema hori ezberdin bizitzen dugula, emakumeak eta gizonok, eta uste dut sendatze bide horretan emakumeok errezago hitz egiten dugula, ez dugulako beldur, edo ez gara beldur esateko
pertsona bat naiz, eta jo naute, mindut, eta suntzituta nago. Eta uste dut, iruditzen zait, emakumeok hori errezago egiten dugula. Horrek ez du esan nahi, gizonezkoak ez dutela sufritzen, uste dut txarragoa dela, baina bueno, uste dut kanpoko sistemaren eragina eta batipat gurean oso errotua dagolako, ez? Bai, ados, niri bebai hilerokoa jetzi zitzaidan, bai. Osa, gainontzeko minez gain, hileroko mina. Bueno, sendatze bideak, nire ustez, bueno, hausnarketaren bidetik. Eta hausnarketa zuk esan duzun bezala, hausnarketa pertsonala, baina hausnarketa pertsonala hori komunian jarri, funtzeskoa, kartzelan sartzeakoan, egiten dizuten, gainontzeko kidek, egiten dizuten harrera, nire garaian jeseria zen izan zen, eta, bueno, ikaragarri zainduta egon ginen, eta nik uste hori, hausnarketa pertsonala eta hausnarketa kolektiboa haien artean elkarri elikatzen diotela. Niri asko laguntzen dit, hausnarketa kolektiboak entzuteak. Zen ez naiz bakarrik sentitzen. Da berriro, bueno, biktimaren papera, ados nago, Idoia esan duzunarekin, arrazoia duzu, aitortu behar dugula, biktima garela, baino laguntzen dizu, sendatzen eta kokatzen testuinguru zabalago batean. Eta niretzako garrantzitsua prozesu honetan, bueltak emoten egun hauetan, eta topatu nuen hitz bat psikologian erabiltzen da, baina baita ere fizikan, erresilentzia. Erresilentzia, bai fizikan definituta dagoen bezala, eta baita ere psikologoek planteatzen duten bezala, bueno, zaure edo kalteren bat jasotzen desunean, suposatzen da, hor gelditzen zaizula, min bat, edo zure gorputza bera aldatzen dela, hor jasotako edo jasandako presio horrenpean, baina erresilientzia deitzen diote, barnean gelditzen zaizun energia potentzial horri, deitzen diote erresilientzia, eta azken finean da erresistentziarako gaitasun hori. Sortzen dezun erresistentziarako gaitasuna. Erresilientzia hortik doa, erresistentziarako zenbatekoa. Eta erresilientzia garatzeko hausnarketa da funtzeskoa, eta konpartitzea. Eta zer bai, nigo batzen dut oso garrantzitsua izan zala, nik esango nuke, hasi nintzela sendatzen inkluso komisaldegian bertan. Eta izan ziren detaile gutxi batzuk, baina nengon, Madrilen, DGS-en, eta jaso nun jertxe bat. Nik ezagutzen nuen pertsona baten jertxia. Ostras, badakite, men nagola, gutxienez badakite. Zen nerekin egon ziren arazoak, harrapatu nindutelako Gasteizen, egon nintzen Gasteizen, gero Madrilen, eta orduan bitartian, familiak eta esinork etzekien non nengon. Jertxe bat. Eta inkluso lehenago gogoratzen dut, Gasteizko komisaldegitik Madrilerako bidean irten nintzenean, ikusi nuela nire ikasle bat. Ni unibertsitatean nengon lanian. Eta harrapatu ninduten bulegoan, inori esan gabe, sartu ziren ere bulegoan eta tanba, eraman. Geoklaustroak salatu zuen, eta hori guztia, hori bebai beste, klaustroak. Baina ikusi nuenian ikasle hori, esan nion begilekin, hemen nagola, eta gero, irtetiakoan esan zidan, jun nintzen, zuzenian jun nintzen eskolara esatea, ikusi zintu dela komisaldegian. Zen, eskolako lankideek ere, ez zuten, ezekiten. Detaile txikitxo horiek elkartasunarekin erlazioan daudenak. Niretzako bebai oso polita izan zen irtetiakoan, kartzelatik irtetiakoan, ikustea nire gurasoak jasota zitula, El País, El Correo, esandako guztia eta gordeta dakat. Eta egun hauetan ere begiratu dut, eta fíjate, nire aita, ze maju. Horrek ere ematen dizu, sendatzeko bidean beste, zeun inguruan zen, nire aita,
AJ zera, bozkatzen zuna, eta hori, nola, a ber, nire alabatxoa nola jipoitu dutela, ezun sinesten inundik ere ez. Kostatu zitzaion kristona, onartzia, ikusi nuenean, kontuatu zen. Kartzelan, ja, bizitan. Baina, bueno, detalle horiek, eta nik uste dudanak diela, elkartasunarekin erlazionatuta, ez da? Eta gero bebai, niri lagundu ditzendatzen, lehen komentatu dana, nire bizitzarekin jarraitzea. Zano, jarraituko dut mugimendu feminista, jarraituko dut unibertsitatean lanean, eta jarraituko dut nire bizitzarekin. Hau ezin da niretzako oztopo bat izan. Jarraitu behar dut. Eta nik uste dut horrek ere, sendatze pertsonalian lagundu didala. Baina, garrantzitsuena hori, elkartasun santzu horiek, eta azkenian hori, erresistentzia mekanismoa garatze hori. Hori da, niretzako sendatzeko bidean garrantzitsuena. Eta oain ere, lehen komentatu dugu, ez da? Seguro sendatuagoak itengo garela hemendik. Esfortzua da, jendaurrian asaltzea eta hitzegitea honi buruz, baina aldi berean, konpartitzen ditugunean historiak eta gertatutakoak horrek ematen dizu ere kriston babesa. Badakizulako, ulertzen dutelako perfecto gertatu zaizuna. Eta empatiaren garrantzian, zu komentatu duzu, agian emakumeen artean, empatiarako hori esaten dute behintzat, ez da? Emakumeok empatiarako joera gehiago dakagula, da igual gizonengan ez dagoela aspektu hori hain garatua, ez da? Empatia, nik ez dakit hori den bakarrik, edo zaintza gaia oso barneratua dugulako, txikitatik, eta orduan guretzako horrezagoa da ondokoen zaintzea, mimo batzuk ematea, besarkada batzuk ematea, musu batzuk ematea, uste dut hori gizonen artean zailagoa dela. Bitu, hor abantaila txiki bat dakagu, ez da? Zuek esan duzuen aritik, eta nik agian sendatzen, eta gero sartuko naiz gizonezko eta emakumezkoen artean, nik bizizatakoaren arabera, beste guztiak gizonezkoak ziren, eta ni nintzen neska bakarra sarekadakoa. Ni sendatzen hasi nintzen, benetan kontzientzia hartu nuenean, apurtu nindutela. Osea, zatituta nengoen. Eta da kuriosoa, eta egia da, zuk esan duzunean, askotan ez gara konturatzen zenbateraino, baina torturatuen zenideak ere ze pairatzen duten da. Agian da, autodefentsa ez duguzulako nahi jakin. Hau da, errudun sentitzen zarelako, eta askotan komisarian ere mehatxuak horrenak dira, niri esaten zidaten zura izpa ondoan dago, jartzen, eta niretza zen, eta klaro, eta beraiek nola bizi duten zenideek, Orduan zaude, nire kasuan behintzat, kartzelara heldu eta harrera bikainorik ideena, eta hor kartzelan zaude, baina sentitzen zara zeruan, osea, posik esaten duzu, osea, baina hain zaude zaindua, eta ondo, baina gero dator lehengo bizita, etxekoena. Eta lehengo bizita nik uste dut inoiz ez dudala aztoko, aita bera begira, en plan de, nire umea, Eta nik esaten nion, aita ondo nago, ostra aurrera, penga, lasai, ondo nago. Baina ondo nago, olako barrearekin, eta nengoen, bragete eginda, gero, klaro, ez du ikusiko. Baina etxekoai nahi diezu indarra adierazi, Eta beraiek daukaten mina, zuk nahi duzu harindu, orduan ariketa hori egiten duzu kideekin, Etxekoei nola esango diezu, niri aizpada gaur eguna eta arek bai ikusiko duagian esaten galdetzen didana, zer egin zizuten. Inoiz ez diot kontatu, eta ez diot kontatuko, 5 egunak, ezke da, eta orduan bizitzen duzu, eta da apurtzen zaituzte, eta kide batek esan zidan, hori motxian eraman beharko duzu beti. Eta da, asumitzen hasten zarenean, bizipen bat dela, bai, eta aurrera goazela, eta egiten duzu aurrera. Eta emakume izateak, nik uste dut,
abantaia ez dakit, baina sendatze bidean ezaugarri hoiengatik bai errestasunak ematen dizkigutela, ez? Ematen digula. Nik gogoratzen dut kalabozoetan, nintzen neska bakarra, eta, bueno, oinotzak entzuten dituzunean, ate burdinotza, badatoz eta zuzaude hor kuskurtuta, eta nire atean ireki beharrean, ondokoa irekitzen zutenean, kriston lasaitu hartzen nuen. Eta sentsazio horrek barrutik jaten ninduen. Zenik banekien nire lagunak zirela ondoan, zeudenak. Eta nik ezin nuen horrekin. Osea, momentuan bai, ez dakit superbibentzia, egoismo, edo momentuan, nik horrela bizi izan nuen. Eta kartzelan suertea izan nuen, kartzelara eraman gintuzten kasuan, suertea izan nuen kartzela berean bat egiteko lagun horrekin, eta esan nion, indi, gauza bat esan behar dizut, ezin dut, eta zer pasatzen data, pasatzen zirenean, eta nirean sartu beharrean, besteetara joaten zirenean, parkatu, eske kriston, lasai esaten zidan, nik ere berdin sentitzen nuen. Baina, klaro, konturatu nintzen, mutilek gero nirekin bai hitz egiten zuten, neska bakarra nintzen, baina beraien artean, uste dut oraindik ez dutela hitz egin. Ez? Eta niri bai lagundu dit hitz egiteak, eta justo lagun horiei esatea, ostra, zelan bizi izan nuen, eta zuek zeundeten ondoan, niri horrek asko lagundu nau, eta sendatze prozesuari begira uste dut oso garrantzitsua dela, eta marko hauek, egiari zorrek egiten duen lana oso garrantzitsua dela, naiz eta deitzen digutenean, egia izan da, esaten duzu berriro, baina egin behar da, ez? Eta tarteka ateratzen da bat, ze asko dira isilik daudenak, asko dira ez dakigunak ere torturatuak izan direnak. Eta gure auzoan bizi dira, gurekin ari dira lanean, eta ez dakigu beraien errealitatea. Orduan ariketa hauek uste dut bai laguntzen dutela, eta Maiari lehen esan diodan bezala, niri behintzat lagundu izan dit. Momentuan, barrua astintzen badizu ere, aurrerakoan sendatzera begira. Bueno, ongi izan dutzen bezala, ez dut zorionez horretan, bat ere eskarmenturik, baina zerbait aportatzearren, aipatu duzunean oso surrealista dela hor komisaldegian egotea. Burura etorri zait, Mikel, gure anaiarekin batera, atxilotu zuten Jon Arretxe, eta duela urte gutxi, pasaden urtean hil zen Jon, baina hil aurretik 2 urte lehenago edo, argitaratu zuen La sombra del nogal izeneko liburua. Gomendatzen dizuet, hor oso liburu gogorra da, nola ez, oso ongi islatzen du zein den hor bizi den egoera irreal hori, eta gainera, lan bikaina da, zeren badu umore puntu oso handia, ematen du gezurra, farra egiteko gaitasun hori edukitzea, eta berak aipatzen zuen beretzako, eta komentatu duzenagatik kontatzea importantea dela, komentatzen zuen 30 urte kostatu zitzaiola berari horri aurre egitea, eta hori kontatu alizateko tonua aurkitzea eta momentua aurkitzea. Baina lortu zuenean, esaten zuen, montatu nintzen kotxean, eta badakizu batzutan jarri nuen tortura retrovisorean. Eta hartu nuen nire bidaia, nire bizitza, eta ikusi nuen horratzean gelditzen zela. Hordan, beretzako, izan zen katarsi hori, esaten dizuedan moduan bikain eginda, ze parrekin moduzue baita ere, eta nik uste dut, hortan, esan duzen bezala, egin behar da, sendaketa pertsonala eta soziala. Eta testigantza mota horien bidez, ere, tortura zer den ulertzen da, tortura jaso duena hortan ez da sentitzen bakarrik, bere bizitako horretan, eta
La sombra del nogal du izena eta gomendatzen dizuet. Datuko du, ba. Bueno, aipatu ez dute hitzein dugu, prozesu... Intxaurrondo la sombra del nogal, barkatu. Intxaurrondo la sombra del nogal. Oso ondo, bueno, nik uste ja askoi buruan sortze zaigun galdera dela, bueno, eta gizarte bezala ze tokatze zaigu itea guain, ez? Zuek nolako aitortza nahiko zenukete, ikusi gizartean aldetikan, ze formatutan, eta prozesu hortan, Jaurlaritzak atatako txostena bezalakoak, zuentzako garrantzitsuak dira, baliagarriak dira? Pues, niretzako funtseskoa izan zen txostena. Hausartu nintzelako, banekien EHUko ikerketa talde batek egindako ikerketa zela, abian zegona, eta horrek eman zidan niri bermea eta animatu nintzen nire izena emoten. Baina hori izan zen 2016an. Orduan, pasa da denbora. Eta niretzako izan da mugarri bat. Gutxienez, agertzen garelako, eman digulako babes komun bat, eta orduan esate duzu, eske ez naiz bakarrezke gainea daude 4.000 eta piko pertsona. Eta oraindik esango nuke, zein ni badakit ezagutzen ditut pertsonak, torturatuak izan direnak, eta izena eman ez dutenak. Gustatuko litzaidake, oraindik lantalde horrek jarraitzea, aitortza pertsonalak jasotzen. Zen seguro egongo direla gehiago. Eta falta zaigu argazki osoa. Nafarroan ez dakigu gertatu den. Baina nor dakagu abiatzeko beste ikerketa bat, ezta? Datu osatu hauak eukitzeko. Eta hori oso garrantzitsua. Euritako komuna, babesa, niretzako izan zen ikaragarria. Oso garrantzitsua. Ados, eta gero dago aitortzaren kontua, ez? Erreparazioaz da hitz egiten dugunan, nik behintzat oinarria aitortzan jartzen dut, ez? Ez dauka sentsazioa, sentsazioa ez. Momentu oro torturatu izan naizela probatu behar dudala, ez? Osea, ez dago. Eta aitortza esaten dudanean ez nire kasuan aitortza kolektiboa eta horrek dakarren eta fase politiko berri honetan dakarren ñabardurarekin, ez? Aitortza egoteak hemen milaka lagun torturatu direla, jada ezingo dute eskutatu, esaten dute, ukatzen dute hemen gatazka politiko bat egon dela eta dagoela. Baina milaka torturatu aitortzen diren momentuan, norbaitek onartu beharko du edo onartzeko modu bada hemen gatazka politikoa egon badagoela oraindik ere, ez? Orduan, aitortzarena modu kolektiboan, baina hori, haratago doan kontu bat bezala ulertuta, eta benetako elkar bizitzaren bidea ekiteari begira mugarri lez ikusten dut nik. Errepekiatzea, nik uste dut askotan erabili izan den hori estrategia edo tortura ukatzeko izan da, ez jakitea, zehazki zenbat egon diren torturatutakoak, bez? Ideia lauso bada, hor esaten dena, batzuek salatzen dutena, baina mugarria da, ideia lauso hori zerbait zehatza bihurtzea. Izenak jartzea, zenbakiak ematea. Eta zenbakiak ematen dio gaiari, nik uste dut, jakin badakigun arren, badaudela hor aipatutako horiek, baina askoz gehiago esan duzuen bezala, Nafarroko kasuak oraindik ez daude zera jasota, eta hor agertzen ez diren hainbat eta hainbat bere burua biktimatzat hartzen ez duten horiek, ez? Eta eraikitzen du zen izan den torturaren dimentsioa, torturaren garrantzia. Eta horrek agerian uzten du tortura ezin dela, ez dela posiblea gertatu izana ez dakit, bakarrik komisaldegiko bati okurritu zitzaion praktika
jakin bat burua joan zitzaiolako. Zenbaki horiek ikusita, aitortu behar da, horren atzean egon dela zerbait diseinatutakoa, ezta? Eta helburu bat zeukana. Orduan, nik uste dut hori abia puntua dela. Hainbat, horren, milaka horiek torturatutakoak agerian uzten dute tortura izan dela eta tortura izan duen pisua gainera. Bueno, nik kontatuko dizuet pasadizo bat. Txostena egin baino lehenago. Argitaratu zen igaz, baino gu gartzelan ginela, ni bilenan nengoen beste bi neskekin, eta beste bi emakumekin, euskal emakumekin, eta orduan esan zigutenean txostena egin behartzela, eta torturaren lekukotasunak emateko, gure artean hitz egin genuen, eta esan genuen, bai zera, ez dugu zer egingo. Orain hasiko gara oroitarazten lehengo torturen kontuak, bat etzen torturatua izan, komisaldegian egon zen, eta beste bat tortura latzak pairatu zituen, sexo torturak ere be, eta ni 92koa, orduan esan genuen, bai zera. Eta gero gure artean egon ginen hitz egiten, eta esan genuen, guk ez badugu kontatzen, nor kontatuko du. Eta azkenean erabaki genuen egitea. Eta esan genuen, bueno, egingo dugu biharko eta botako dugu ja postaz. Eta egin genuen, eman genuen korreoan botatzeko, eta ez genuen gehiago hitz egin. Egon ginen atxaldeko paseoan, hainbat denbora mintzatu gabe. Hain zuzen ere, dana mugitu zitzaigulako barrutik, horregatik ez genuen egin nahi. Eta gero egin genuen, ez? Orduan, nik uste dut txostenak baduela eskatzen dugun aitortza, erreparazioa, justizia eta berriro ez gertatzeko ahalbidean mugarri bat jartzen du. Eta da aitortza. Eta oso interesgarria da, eta oso importantea da. Baina uste dut ez dela nahikoa. Eta ez da nahikoa euskal jendartea beti erne egon behar duelako. Lehen hitz egiten genuen osatze prozesuari buruz, eta ahaztu zaigu aipatzea gauzatxo bat, eta izan da komisaldegitik pasatzen genuenean guretzako garrantzia handia izan zuen TAT. TAT elkarteak hain zuzen ere beraiei kontarazi behar genielako gertatutakoa. Amnistiaren aldeko mugimenduak ere bere lana egin zuen tortura salatzeko. Eta baita ere, lehen esan dut, Eva Forestek uste dut izan duela eta jokatu duela paper importante bat zera horretan. Baina nik azpimarratu nahi nuke baita ere mugimendu feminista. Zer mugimendu feministak erakutsi du, kalean egonik, gerta ezina gerta daitekela. Eta maigainan jarri du elemento batzuk hausnartzeko, horietariko bat izan da gure gorputza lurralde konkistatu bat izan dela, batipat emakumearen kasuan komisaldegian egon garela, baina zaurgarritasun horretatik atera garela eta izugarrizko indarra dugula. Eta beraz, gauzak alda daitezkeela. Eta maila horretan oso importantea da, egiten diren ekimen instituzionaletatik aparte, herri mugimendua eta mugimendu sozialek jokatzen duten papera. Beste adibidea jarriko dut, eta hori da justiziarena adibidez. Justizia ere eskatzen dugulako. Ez dugu sinesten gaur egun dagoen justizian. Eta ejemplori gertuena izan da Sandra Barrenetxearekin gertatutakoa. Sandra Barrenetxearen epaiketa torturari buruzko kalifikazioa zuen. Baina gaurko Espainiar kodeak, naiz eta estatuak sinatu dituen nazioarteko legedi guztiak, ez du aintzat ematen
sexu tortura, eta beraz abokatuek bere kalifikazioa egiteko momentuan torturarekin batera erantzi behar zuten sexu abusoak eta bar. Orduan, mugimendu feministak egin du hausnarketa bat eta esan du justizia gaur egun dagoen bezala eta ezagutzen dugun bezala jendarte patriarkatuaren baloreak erreproduzitzen ditu. Guk ez dugu justizia honetan sinisten. Guk behar dugu aintzat ematea tortura eta sexu torturak ere bai. Noski, ez gara estatu bat, ez dugu gaitasunik bestelako justizi bat martxan jartzeko, horregatik euskal estatu bat behar dugu. Bestelako justizia bat martxan ere jartzeko, eta maila horretan, adibidez, oso interesgarria da, foro sozialean dagoen justiziari buruzko hausnarketa taldea. Horretan, aintzina pausoak ere emain daitezkelako. Beraz, txostena ongi etorria, gehiago etor daitezen, baino herri mugimenduari eta mugimendu sozialei dagokigu baita ere herri egotea, bestelako urratsak ere emateko. Eta tresnak, erakundetxe publikori gabe, buru jabetzari gabe, ez ditugu tresnarik izango, sinesten ez ditugun horietan aldatu ahal izateko, ez? Aipatu ez dute elkartasun kolektiboa, gizarteak ulertu beharra benetan tortura zer den, nola funtzionatzen zuen, bere poliedrikotasun hori eta aldi berean sistemikotasun hori, ez? Imaginatzet, bereziki emakumeon ikuspegitik garrantzitsua dela ere ulertzea indarkeria poliziala eta indarkeria patriarkala elkarren eskutikan datozela. Iruditzen zaizue, nahikoa ulertzen dela, bien arteko harremana, hitz egiten dela nahikoa horri buruz, edo, zen nabarmenduko zenukete alderdi horretatikan? Bueno, igual ez dugu erreparatzen, baina argi dago, torturan islatzen direla, patriarkatuaren zutabe guztiak, esan nahi dut, komisaldegian eratzen da potere harreman bat. Eta potere harreman hori hierarkikoa da, eta orduan gizon torturatzaile kasu batzuetan emakumeak, igual bigarren paper bat jokatzen dute, igual beste kasu batzuetan aktiboago, baina hor ikusten duzu eragordinean indarkeria patriarkalaren ondorioak, eta gainea nik esango nuke bi planotan hitz egiten da feminismotik tortura sexistari buruz eta sexo tortura bereizten da pixka bat, ezta? Tortura sexista izango litzake oro har, kokatzen zaituztenean torturatzaileek emakumearen bigarren mailako paper horretan, ezta? Eta orduan etengabe matxakatzen zaituztenean, obeditu egin behar dezu, sumitxoa eta nola sartu zaren kopla hauetan. Alegia, argi eta garbi usten dizute, zuri naturalki dagokizun emakume paper horretatik, jendarteak eta patriarkatuak ezarritako paper horretatik, alde egin duzula. Eta horregatik merezi duzula, zigorra. Eta hor sar daitezke mehatxuak eta bortxak eta mehatxuak eta denetik. Goratzut gure garen zala txakur biolatzailea hori izan zen mamu bat, ezta? Eta sexu torturari buruz, edo tortura sexualari buruz hitz egiten dute ja, hain zuzenean bortxak eta ematen denean. Baina nik esango nuke, klaro, tortura espezifikoa denean, berez, definizioz, sexista dela, zen gizonak ere bortxatuak izan direnak baditugu Euskal Herrian, alegia. Bakoitzari, sexu bakoitzari, ematen dio tratamendu berezitua sexuaren arabera. Eta sexu eta zure sexualitatean
zauriak sortu nahi dituzte, apurtu nahi dizute horretan ere, eta hor daude edo bortxaketak, bagina sartzea hainbeste elementukin eta nahizuna, baina gizonen kasuan ere, uzkitik sartu izan dizkiote gauzak, eta baita ere testikuloetan, barrabiletan zera elektrodo jartzearena oso ohikoa zen, eta bi kasuetan zein zen helburua. Ia antzu gelditzen zaren eta ez duzun seme-alabarik. Beraz, hor ikusten da eragordinean, indarkeria patriarkalaren isla komisaldegietan. Baina tortura espezifikoa dalako esango nuke. Berez definizioa hori, tortura sexista da definizioz, nik horrela ikusten dut. Eta ez dugu bakarrik emakumea jaso tortura sexista hori, gizonek ere. Eta horri gehitzeko agian gero beste aldean torturatzaien aldean, niri suertatu zitzaidalako emakume torturatzaileak ere badaude. Eta hauen rola zein den ere aztertzekoa da ere duen inguruan. Eta gero askotan egia da igual momentuan ez zarela konturatzen, zer den, ez dakit niri adibidez kartzelan agerikoagoa egin zitzaidan sistema nola zegoen. Komisaldegian nengoen bezala nengoelako, 5 egun ziren eta eutzi eta hor zaude, baina kartzelan, eta linea jarraia bezala ikusten dudalako, marra jarrai bat bezala ikusten dudalako, komisaldegia eta kartzelaren hori. Kartzelara zu naiz da bizitak egiten egon ez dakizen bat, bizitzako edo zein egoeretan bezala, zuri tokatu arte, ez dakizu zer den benetan, eta hasi nintzen gauzak ikusten, da zin maz, uste nuen kartzela hori zela, baina lagun horrekin topo egin nuenean bizera gindoa zela, hitz egiten hasi, eta hasten zara konturatzen ere, kartzelan bertan ere trataera, zein desberdina den emakume eta gizonekiko. Preso politikoak izan da guztiok, baina ze eskubide dituzten gizonek eta emakumeok korrika egiteko astean behin zer egin behar dugun. Edo txaboloaren garbitasun edo txukuntasunari begira ere, gizonei zer exigitzen dieten eta guriz. Eta da dena, azkenean patriarkatuaren hori dago, torturatzen zaituzten momentu, badago gizartean egon dago eta hor ikusten duzu modu bortitzagoan, sumatzen duzu patriarkatuaren estrategia edo sistema bera, Nik uste dut ondo definitu dela hemen zuk galdetzen zenuena. Ni bakarrik izango nuke, bai komisaldegia eta bai gartzela instituzio hierarkikoak direla. Eta instituzio hierarkikoetan potere harreman joku bat ematen da. Eta beraz, potere harreman horietan transmititzen da menpekotasun bat, emakumeen kasuan sexu indarkeriaren bidez, bereziki, naiz eta Amaiak esan duen bezala, gure gizon batzuk ere pairatu dituzte sexu tortura latxak. Batzutan beraien maskulinitatea apurtzeagatik, eta beraz inposatzeagatik maskulinitate modelo bat, bestetik beraien aukera, sexu aukerangatik, eta bereziki homosexualen kasuan, beraz tortura sexista da, eta sexu tortura ere badago. Eta gero, nik hor utziko nuke, esan nahi dut, bai reproduzitzen da, eta nik ez dakit hor batzutan pixka bat harago begiratzeagatik ez den tortura inposatzen dizkizu begirada bat, baino ez dakit batzutan ez dugun mantendu nahi izan rol bat esateko militante perfektuarena. Alegia, torturatu naute, baino oso ondo nago. Oso eutsi diot, hemen nago,
barruan daukadana ez da ikusten, orduan norberak daki. Eta nik inpresioa daukat, eta hitz egin da, eta egia da, herri honetan tresna, eta lehen aipatu ditugu, tresna ezberdinak egon dira horri aurre egiteko. Baina hori eginez ez dakit ze punturaino gu geu ere ez dugun erreproduzitu jendarte patriarkal honek inposatzen dizkiguten maskulinitate modeloak, eroen modeloak, gizon perfektuaren modeloak, nik uste dut horretaz ere pixka bat hitz egin beharko dugu hori gainditzen joateko eta bestelako jendarte sanoago bat egiteko. Ni beti aipatzen nuen eta beste gunean hitz egiten egon ginen gai horri buruz. Nik ez daki konturatzen garen emakumearen kasuetan, baino aipatu ditugun gizon hoien kasuetan ere, ze punturaino, torturak aztarnak utzi dituen. Ez daki ze punturaino konturatzen garen, sexualitate sano bat bizi ahal izateko trabak jarri dituzten, edo oztopatu duten pertsonaren sexualitate sano bat bizi ahal izateko aukera. Eta uste dut torturak hori ere bilatu duela. Sexu tortura aplikatu denean komisaldegitan. Orduan, hemen ikusten ari gara tortura ez dela teknika hutsa, tortura dela testuinguru bat, tortura dela lusaz mantentzen den aztarna edo motxila bat. Idoia? Galdetik dena. Ederki. Bueno, egia da ere denbora pixkat gaina datorkigula, galdetu nahiko nizueke zerbait gelditu baldin bazaizue esan gabe, edo, bueno, hain itzen ditugun gai hauen inguruan beste zerbait erantzi nahiko baldin bazten nukete, bueno, ja pixkat ukatzen juteko edo, azkenengo hitz bat eskatuko nizueke zuetako bakoitzai. Bueno, ez dakit, besterik gabe, hain elkarren ondoan dauden edo elkarre, ez dakit, eragite dioten, ez dakit ideia bera den, ez den, egia, aitortza eta erreparazioa non bukatzen den hitz baten esanahia eta non hasten den hurrengoarena, askotan, ez? Pentsatzen dugu horren inguruan eta nik neuk ez dut asmatzen, ez? Zer, egia ezote den ere erreparazioa eta, bueno, gauza horiek, ez da? Baina kontua da, biktime eta sari garela eta horrela, egia, aitortza eta erreparazioa biktimen eskubidea da, baina gizartearen bete beharra ere. Eta alderdi horretatik, lehen komentatu dugun txosten horretan, nik uste dut abia puntua dela, baina hor gehiago eman behar dela. Abia puntua da, baina ez da egi osoa, ez dira min guztiak esendatu, ez da erreparatu, eta orduan hor egiteko gauza gehiago gelditzen dira, nik uste dut. Ez dakit, Helenak esan duen aritik eta nik azpimarratuko nuke impunitatea hitza gaur uste dut behin atera dela, baina impunitatea ez, eta nik uste dut niri geratu zaidan aztarna da, hain ikusten duzu impunitate osoa dagoela, dena dagoela libre, heltzen zara dena sinistera, esaten dizute, nola sinistu zenuen? Nola sinistu nuen, egon behar duzu han eta hori, impunitatea hain bizi duzu edo nik behintzat daukate hori, oraindik ere ez, eta lehen esaten genuen Grande Marlaska, esan duzu sistema hau buru jabetza lortzen ez dugun bitartean, eta da hori ez, nik nire eguneroko bizitza egiteko ez nau baldintzatu, baina badaude ez, aztarna batzuk tarteka ikusten dituzunak, eta impunitatearen horrek beti hor dago. Osea,
beti hor dago. Nire buruan kontrol bat badago, eta kotxean beste norbaitekin banago, barra egingo dut, eta da lasai nago. Baina bakarrik nagoenean, eta kontrol baten paratzen autenean, da, eta esaten duzu, urtzak garaiak aldatu dira, baina, nork daki, ez? Eta hori, eta horretarako bai hori egiten dut aitortzaren hor bidea egiterakoan, eta estatu buru jabe bat izango bagenu, uste dut zauriak benetan sendatzen beste sigurtasun batzuk sentituko genituzkelako, ez? Bai, erabat ados. Niretzako daude 3 hitzegako aurrekoan nire komentatu genitun, sendatzea, aitortzea eta bermeak eraikitzea. Berme berriak behar ditu. Lehen esan duan bezala, lege marko honek ez du bermatzen, berriro gertatuko ez dela. Eta horrek eskatzen hau. Eta sendatze eta aitortzaren artean nik uste dut dagoela zubi bat. Aitortza dagoen inean, aitortza soziala eta personala, eta lehen komentatu dugun hori, sendatze bideak erresagoa diela, dago zubi bat, baina bermerik gabe, berriro gertatuko ez dela, bermatzen ez diguten bitartian, hor izango dugu beti, beldur hori, berriro errepikatuko da, berriro pasatuko zaineri, eta zuk sentitu dituzun beldur horiek berberak sentitu nik ere. Ze gertatzen da. Edo ze gertatuko da hemen irteten garenian bebai. Honea etortzeko, esan nu, bale, hausartuko naiz. Baina gero, auskalo zeintzuk diren ondorioak. Igual deitzen diate etxera, esateko, nola, zertan ari zea, honi buruz hitz egiten noa indik. Eta hori da, niretzako hori berme falta da. Eta eraikitzen ez dugun bitartian beste Euskal Herri bat, niretzako Euskal Herria feminista eta independentea, hori oso argi dakat. Resilientzia, resistentziarako mekanismoak, jarraitu eraikitzen. Nik esango nuke hitza eta memoria impunitateari aurre egiteko. Impunitatea egiten aldiogu, eta beraz egia ezagutzeko, eta egia ezagutzen balin badugu, erantzunkizunak baita ere zehazten aldira. Eta justizia Euskal Estaturen eskutik justizia berri bat egiteko, morea, zen estatua izateak ez du bermatzen hemen kontatzen ari garena, alegia, beraz, justizia berri bat egin behar dugu, erantzunkizunak markatzeko, justizia restauratiboari buruz hitz egiten ari gara, ez gara hitz egiten ari gara justizia punitiboari buruz, eta gero bermeak berriro gerta ez dadin. Eta nik aipatuko nituzke 3 gauza, 3, uste dut direla, importanteak direnak. Bata da, sexu indarkeria egon badago, eta egutegian badago egun bat, emakumen indarkeriaren aurkako indarkeria, emakumen aurkako indarkeriaren eguna, tortura ere horretan sartu behar da. Tortura ezagutu behar da, eta ezagutzeko eta memoriaren parte badelako hezkuntzaren bidez landu behar da. Berriro gertaz dadin. Bermeak ez dira bakarrik instituzionalak izan behar, legen bidez, errelatoaren bidez ere, kontatu behar dira. Hau berriro gertaz dadin. Eta gero nik uste dut egon behar direla espazio konpartituak. Hemen ezaten ari garena eta hitz egiten ari garena partekatzeko. Kuriosoa da, gaur hemen garen gehienok adin batetik aurrera gara. Ez dago jende gazte asko. Ez dakit tortura interesatzen ez delako edo
gehiegi kontatu ez dugulako, eta beraz, uste dut, belaunaldien arteko transmisioa beharrezkoa da. Torturak, torturan oinarritzen den sistema bat berriro eman ez dadin eta gerta ez dadin. Bueno, nire aldetik nik asko eskertze dizuet, eta benetan asko pozten naiz, aukera hau eman diguzutelako, iriki duzuelako ate bat baita ere sartzeko eta gaute ulertzeko, eta hitz egite den neurri batean belaunaldi horren parte sentitzen naizen neurrian, ez? Nolabait torturaren beldurra edo mehatxu horren itzalpean hazidan belaunaldi bat, baina aldi berean bere gorputzean sekula sufrituko ez duen segurtasun, ustezko segurtasun batekin hazi dena, ez? Orduan, nolabait beti argazkietan edo kontakizunetan ezagutu dena, eta nik uste dut horregatik are garrantzitsuagoa direla, ez? Horrelako foroak sortzea, benetan pertsonak preste egotea ate hori zabaltzeko, nolabait jende berriari ere iruditeria horretan eta sartzen usteko. Eta ia da niri ere kezka sortzen dit ikusteak ez dagoela 30 urtetik berako ia inor aretoan, baina espero dut streaming bidez ikusten arituko direla etxetik. Hori da. Eta nire aldetik hori, eskerrik asko benetan Lauroi, eta eskerrik asko Egiarizor fundazioari uste detelako badela horrelako eragile bat, behintzat espazio horiek sortzen diarduena, eta ojala gehiago izango diren, ez, hemendik aurrera. Eskerrik asko denoi, etortzeagatik. Bai, bueno, ez dakit dudana, baina nesko eskutsi dio, baina neuk anortxe sentatzen feministari buruz portibia txabakatzen. Bai, una